don, kikilikon. Justina Arkakusoak beti esaten zuen, goxiak eskatzen zionean bakarrik xistatzen zuela. Eta egia zen? Egia zen horretxegatik Justina Arkakusoa zen, fin, argal eta tipo honekoa. Haren aizpa Olga ordea, ura Arkakuso tripazaina. Gau guztia pasatzen zuen, xista eta xista. Eta eguna noski, lozurrungan. Egun batean, Justino landare zorria etorri zitzaien. Honek ere justu behartzuen abesterik ez zuen zurrunpatzen. Eta lehendabizi, Olgaren gana joan zen. Eta honela xantzion, nirekin eskondu nahi alduzu? Baina Olgak, honela erantzun. Justinok orduan, Justinaren gana jo zuen, eta berri galdera bera egin zion. Nirekin eskondu nahi alduzu? Justinak, honela begiratu zion Justinori, eta ez zitzaion, modu txarrekoa iruditu, eta zergatik ezpa erantzun zion. Justino eta Justina eskondu egin ziren, eta estai gauean, justu behartzutena, xistatuta xurrupatu, eta Parisa guan ziren estai bidaian. Gero arte mirri, horraltza dute, kaixo lagunok, zer moduz, dondok egilikonen gaituzu, ohitura dugun lez, eta azkenaldi honetan, Eguberri sasoia datorrela nabaria da, telebistan bertan, askotan telebistako pantailetan ikusten baitituzue Eguberritako iragarkiak eta bestelakoak, eta gainera, haurtxo guztiak orain zuen eskoletan eta gabonkantak ensaiatzen hariko zarete. Horrelako konturik ere izango da dondon kikilikonen, geure honetan, eta iruditzen bazaizue aspaldiko betiko bilagun, ondo esan da, txirra itorri zaigu gaur, eta seko harrituta nauka, ze Xabier Muramendi ez egin torri da, kaixo? Kaixo, Jaime. Kaixo, Jaime. Beste zertan hasi baino no, zerta? Normala duk, aipatu berria duk, Jaime, nola Gabonetako prestakuntzak egiten hasiak diren eta bat, eta beste, eta landareek zeikusia handia dute Gabonetan, apaingarri tankeran, eta bestein bat arazutan. Orduan, norbait baldin badugu gure hurbil hortaz zerbait dakienik, Xabier Muramendi eraz dugu, ez? Ia. Hori, aipatu beharko diguk, Xabier, ze joan zen astean telebistan ibili ondoren, orain gaur bat berriro, ia goitizena gelditu mentzaik, ez da? Ia bakarrik. Hala esaten dute. Bueno, biok majo zaudete hemen, beraz, etxe bertan utzuko zaituztet, 6 horretan, eta laizteran atorzuen gana. Konforme? Agur, Jaime. Agur, Jaime. Gero arte. Hala da, Xabier Muramenderaz ekarri dugu gaurkoan, eta Xabierrek gorostiak ekarri dizkigu aurrerik. Baina lehenengo galdera, Xabier, hauek ez aldaude debekatuak, ez aldago debekatua hauek basotik edo ateratzea. Bai, debekatua dago. Zeharo debekatua dago, ez dago hartzerik bat gorostirik, eta ez zadarrik eta ez zuaitzik mozterik ere, bat ere ez. Bueno, bi galdera buruatzezkit lehenengoa, eta nolaz ekarri ditukik hauek ona? Bueno, ekarri ditu, zergatik guk nik lan egiten dudan eskolan, azitik eta ateratzen ditugu landara berriak, eta orduan, dauzkagu tiestotan jarritak gero zehar aldatzeko, bai jardinetan edo ikastolan edo zilekuetan, eta horregatik ekarri ditut bi hemen guk ikusteko. Beraz, hauek ez dira alperri galduko, noski. Ez, dudari gabe. Eta bigarren galdera da, zergatik daude debekatuak? Bueno, debekatuta daude arazo berezi batzuegatik, ez? Bata da, dire bat arra eta bestea emea. Hau da, arra eta hau da emea, bai, fruitu gorri hori dituena emea da, eta beste hau arra. Honek arrak ez ditu ematen fruiturik, bakarrik emeak. Orduan, beti ohitura dago, joan eta nola emea askoz politagoa den frutu haue dituelako, jendea joaten da, eta arra mozten ditu, zuaitzak punta mozten dizkiet, eta orduan, izurratu egiten dira. Eta orduan, landare berriak sortzeko, ja, oztopo bat jartzen ari gara, ja, landare emeak kentzen balin baditugu. Eta zertarako balio du, baina polita izatea aparte zertarako balio du gorostiak? Bueno, bestalde beste arazo batzu baita badauzka debekatua egoteko, eta da neguan, hotza egiten duenean da, elurra egiten duenean da, pepita horiek txorientzako eta janari dira. Elurrak lurra tapaturi daukanean, txoria jate dituzte frutu horiek.
Bestalde baita ere, beraien ostoak ikusten da bezala, punta zorroz batzu dituzte, eta orduan txori eta pizti txikiek hor barruan gorde egiten dira beste piztia handien babes bezala. Eta hotzaren babesleku ere. Eta hotzaren babesleku baita ere. Azpian, lurra egiten duenean, normalki nola oso itxia den zuhaitza, azpia garbi egoten da, eta orduan, hane, xomorroak eta daudenak, txoriak baita ere jan egite dituzte. Eta txoriak ez aldira zulatzen hor pintxoiekin? Ez, oso trebea dire. Oso trebea dire. Nine honi bintzat zulatuko nintzatek eta. Xabier, eta oso handiak egiten aldira zuhaitz hauek? Bai, zuhaitz hauek 20-22 metro hartu daitezke handiak izaten direna. Tira, etzei da zula hori esan. Bai. 20 metro? Bai. Erre. Zu harrizko handia. Etxe bat bezain handiak dira, orduan? Etxe bat bezainen bez, baina handiak. Beraz, hori argi dago, hortxoak badakizue, ez dagola inolaz ere gorostiak harrapatzeri. Gorostiak ikusi egin behar dira mendian, argazkiak ere atera daitezke eta ukitu ere bai nahi baduzue, baina ez etxera eraman, lastima handia baita. Baina galdera hurrengo hau izango litzateke, Xabier, gorostiek ez, baina pinuak bai ala pinuak ez. Erabilian ditzazkegu pinuak apaingarritzat etxean Gabonetan. Bai, erabili ditzazkegu eta gainera erabiltzen dira, baina arazo bat dago baita ere nahiko larria pinuari dagokiona, eta da jende askoak egiten duela hartu eta pinua jun eta moztu eta etxea ekarri. Pinu bat hartzen dugunean edo erosten dugunean beti erosi behar da, hemen dugun hau bezala, sustraiak lurrean dituela, sustraiekin. Orduan, hemen txotziko dugu, zergatik zuhaitz hau gero berriro ere tiesto batean jarri, eta jar dezakegu etxean edo baratzean edo ikastola aurrean edo zein lekutan jar daiteke. Eta bestalde, mozten dut badugu, azken finean lortzen dena hau da. Zer, lastima. Pinu bat lehortua eta ezertarako balio ez duen pinu bat. Eta orduan, honekin ez daukagu zer eginik. Horrela asko zobeagoa gelditzen da, eta gaina hori gero zuhaitz egingo da. Xabier, esan duzu tiesto batetan eduki dezakegula pinua. Baina pinua ondo zaintzeko zer egin behar da? Tiestoa handia behar du izan, lorontzia handia behar du izan? Bai, lorontzi nahiko handia behar du eta lan handik ez du ematen. Bakarrik noiz behinka urpixkia bota eta nahikoa da. Astean behin edo ura bota ezkeo nahikoa da. Eta oso handia egiten baldin bada eta balkoian kabitzen ez bazaigu? Ez, nola tiestoa ez den oso handia ez diguzten bere sustraiak handiak egiten eta bere aporte batean edo edukitzen du. Hori da bere trukoa beraz. Bai, noski. Xabier, nik gauza bat ekarri dut. Garai batetan bintzat apaingarri bikaina izate omen zen hau, etxeetan eta Gabonetako partez. Miura. Bai. Ez da gorostia bezain ikusgarria txuria delako, baina horri oso polita ditu eta tira, gauza polita dela iruditzen zait. Ze iruditzen zait? Hau posible da apaingarritzat erabiltzea? Bai, erabili daiteke. Gainera, hau sagarrari ateratzen zaion parasito bat da, sagarrari kalte egiten dion landara bat da, eta orduan, hauke sagarrari kentzen diogunean, bai baztartzerako edo erabiltzeko apaingarri bezala horrela, sagarrondoari on bat egiten diogu. Beraz, guk mendian goazela onelako miura ikusten baldin badugu, eta zera laban batez edo zerbaitekin adarrak kendu edo miurak kentzen badiogu, ez zaigu basarretarrik asarratuko? Ez zaigu asaratuko. Nolaz eta ez garan gainera igotzen da adarra ondire matausten edo, baina bestela ez. Ziur ez digula minik egingo, ez? Eta gaine eskertu egingo digu? Bai, zergatik hau sagarrondoan entzat kaltegarri da. Ba, nik uste alternatiba polita dela, etxeetan onelakoak miura jartzea, ez da? Bai, dudarik gabe. Beno, guazen afroga bat egitera, Xabier, apainduko dugu ea nola ateratzen zaigun? Venga, guazen. Guazen Gabonetako istila hauek jartzera. Ea, guztien dekoratzaile bikaina garen. Hemen, abituko gara. Epa! Ondo di joakio gainera horia, ez da? Bai, oso ongi. Urre kolorea. Oso politari zeigu gaitzen. Horaxe, bolatxo batzu jarriko dizkiugu. Hemen dugu, besteak bate bai. Gero agian irin pixka bat gainetik bota ere bai. Bai, elurra egin duela. Egu berrion nonbait jarri eta nik uste nahiko polita dela, ez da? Oso polita. Badaukate arte pikin bat biek, baina Kontxi gure lankideak esango lukeen bezala, kolore asuntoan ez daukate oso gusto honik, urre kolorea berdearekin ez baita oso ondo ezkontzen. Negua dator eta eguberri kontua aipatu ditugu, aurtengo honetan hotz dezente pasatzeko behar bat izango da,
eta ez da ideia txarra Txirrimirri eta Txibitonekin dantza egitea. Txirrimirri eta Txibiton prest eta musika maestro. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Pasatxoritxo moko luzea, ez joan ez zerura bila, hain geru zuririk beharrezkero, ona hemen gure mutila. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Zeruan dira izar argiak, lurrean belarta loreak, gure etxean edertasuna, seintxoaren irrifarra. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Itxasoa laino dago, Baionako barraraino, nik zuzeitut txoriek umeak, baino maiteago. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Ekaitza da odei ertzean, lasaia hene magalean, ametxetan den gure kutxunak, urrezkoa du bihotza. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Bombolontena enelaztana, ez egin lohorik basoan, azeritxoak eroango zaitu, erbia zarelakoan. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Zeina, aspertua nagoen, hemen egoteaz. Nolako gogoa daukadan jardin honetako estatua egunen batean uzteko. Aizu, Serafina, lorategia gustatzen alzaizu. Eta loreak gustatzen alzaizkizu, Serafina. Baietz, ba, Serafintxo, etzaitez latosoa izan. Ara, Serafina, banku bat jarri dute zuretzat. Zen jederki oinak oso nekatuta dauzkat eta. Itxoin, eseri zaitez hemen ez dikintzeko. Zein kursia zaren, Serafintxo. Zein begitan? Honetan. Ia, ikustagon. Bai. Ireki begia, Serafintxo? Ezin dut. Begia irekitzeko, Serafintxo? Ezin dudala, Serafina. Ia, ba, zerbait egin beharko da, ba? Ara, botikara joango nahi txantxo batzuren bila. Bai. Eta zukera zaitez hemen, ez moitu geho, Izta. Ai, nolako mina dudan begian. Ai, arranopola nolako mina dudan.
Irik izazu begia un poquino. Pupu dauka. Bai, baina iriki begia pixkatxo bat, un poquino. Nahikoa da. Kendu egin didazu. Bai, noski. Mila esker. Zein ederki. Aizu, askotan gertatzen ala zaizu hori. Begira ba, nire mazteak egun osoa pipa jaten pasatzen duenez, basarri maiz bai. Begira, ipasteli nonano bukia. Nola esan didazu? Ipasteli, pastelak ez dutela azalik. Pastelak ez dutela azalik. Entzun. Ez gaztan berak ez hori. Entzun. Nolako ideia bikaina. Nola etzailenago kurritu. Banoa bila. Zoaz. Inor etorri, baino lehenago, banoa berriz nire lekura. Ikusien azaten. Serafintxo! Serafintxo! Serafina! Ara, zure begientzako tantarik ez dut aurkitu. Baina... Pipa hauek erasi ditut zuretzat! Begira, barik zuretzat pastela hauek erosi ditut. Pastela! Bai ideia gozoa! Oh, Serafintxo! Gozoa! Ai, Serafintxo! Nagustia zara! Sono mie guztiak, niretzat, sono mie. La vita è bella, bizia zoragarria da. Sono mie, tutte mie. Isiltasun pixkat, lasai egon daitezen gure lehiakideak, eta honen bestez, deburuzoni hasiera emango diogu. Horretarako salsan azurzatarrak bitu zaizkigu, azurzatarrak donostiarrak ditugu, eta salsako gure lehiakideak izango dira. Pika berriz ondo ezagutzen duzu guztiok, bertan oriotarra baititugu, eta bi programetan gurekin egon baitira. Eta lehen da bizi, haurtxoak frogatzen hasiko gara. Aurrera, Mari Jose. Arratsaldean, zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Ze ikasten duzuzu, Mari Jose? 5. maila. 5. maila. Eta handia izandakoan, ze izateko asmotan edo? Tenislaria. Tenislaria? Bai. Ona altzara tenisean, bai? Purdi. Zein da teniseko zure idoloa? Wilander. Wilander. Orunzuk, seguru nahiago izaten duzula tenisean jolasean ibiltzea, telebista ikustea baino? Bai. Bai, ez duzu telebista ikusten edo? Bai, batzutan. Ze programa esate baterako? Dondokikilikon. Kompromiso grabe izango da hori. Marrazki izudunak eta gero beste batzuk. Mari Jose, lotua eroriko balitza izu? Ze ingo zenuke? Karakasera joan. Nora? Karakasera. Zertara? Zabit. Bueno, ze galdu zaizu zuri Karakasen? Ez, nera nahi guztiakan jaio dira. Horre badu beste arrazoi bat. Karakasera ez zita ez no joatea, ez baitzen oso logikoa. Froga, honako uste jarriko dizunik. Marrazki dezente ikusten dituzu, eta ezkondu egin behar dituzu. Bikoteak baitaude irudi honetan. Zate baterako, ondo baldiman hau intza izan baitzateke. Bata, 9arekin 2, txumiskat, 12arekin 3, 7arekin 4, 8arekin, eta 5, 10arekin. Ikustu duzu, ezta? Gutxi gora bera bakizu.
Antzeko froga bat jarriko dizugu, eta denbora gehiago emango dizugu. Orain arte 20 segundu besterik ez genituen ematen, 30 segundutan utziko dizugu froga nondik nora dijoan ikusteko, eta zeintzu diren bikote horiek asmatzeko. Konforme? Ea ba. Bata, 8arekin, 2 7arekin, 3 11arekin, 4 9arekin, 5 10arekin, 6 eta 6 12arekin. Ederki. Oso ondo joan da, ez da hortan dudarik. Carmele Garmendia, zure txanda dugu, oraingoan. Zure lagunek ikusi altzuten lehengo igandean, Dondon Kikilikon, eta zer esate zuten? Ondo atera ginala. Ondo atera zinetela? Bai. Bai, besteik ez, zola. Zuri, telebistako langilea izatea gustatuko alitzaizuke, Carmele? Asko ez. Zeba? Zaizu hemengo lanen ba gustatzen, ez pantailan ateratzea, ez dakit kamerari izatea, edota artezle izatea, edota errealizadore izatea, edota hemen ibiltzen dira platoa garbitzen eta esko hartuta, eta elitzaizuke gustatuko, ez? Lan itxusi xamarra iruditzen zaizu. Bueno, ba, froga ikusi duzu gutxi gora bera nolakoa den, eta badakizu ze erantzun behar duzun, irudiak ezkondu egin behar dituzu, eta hori izango da ipiniko dizugun lana. Konforme? Bai. Ea ba. Lehenengoa 8arekin, bigarrena 7arekin, hirugarrena 12arekin, laugarrena 9arekin, bosgarrena 10arekin eta 8garrena 11arekin. Ui, 8garren horretan justu txirriste egin duzu, baina lasai, ikusten zen borondatea ona eta ondo zetorrela erantzuna, beraz, bai salsa eta bai pika 10 puxterrekin utziko zaituztegu. Koldo, Azurtza. Bizitza afiziotzat hartzen duen salsatarra dela esaten didate, bizitza afizio bat da zuretzat? Balitzeke, edo bizitza berez hartu behar den gauz bat da, zure ematen zaizun gauz bat, eta orduan afizio bakanekoak ez ditutola hobiak eta hau ua baizik eta dana da, netzako hobia berez. Bai lana, josatzia, kirolak, dana, pentsatzia, danaek. Filosofia ere atsegitza izu zuri, ezta? Bai, nahikoa. Afizio edo ofizioa, ez dakit ze izango den orain jarriko dizugu hauxe, baina lantxo txiki bat izango duzu. Izki dezente ikusiko dituzu hor, eta izki guzti horiekin ahalik eta hitzik luzena atera beharko diguzu. Hitzik luzena ateratzen badiguzu 10 puxtarri eskeniko izkizugu, edota laburragoa balitz izki bakoitzeko puxtarri bat. Konforme? 40 segundu utziko izkizugu hitzik luzena kantatzeko. Ea ba, ekin. Uztet, jaungoiko jartzen du da. Jaungoiko? Ea ba, hori den? Jaungoiko, zuzena beraz, erantzuna. Eta salsak horrela 20 puxtarri daramatza berean oraingoz behintzat. Nerea Orbañanos. Kaixo, Nerea? Haupa, zer moduz horioko festak? Ondo. Ondo? Parranda handiak egin aldira edo? Ez, pixkat, tamainan. Pixkat bakarrik. Horioko plazan jendeak oso dantz gutxi egite omen du. Bai, batzutan. Bai, gukite dut. Zer da erresiago, dantzan ibiltzea eta Dondon Kikilikoneko froga hauek erantzutea? Froga, kamarak, behintzen. Tira, froga ezagutzen duzu gutxi gara, bera? Izki askotxo agertuko zaizkizu eta izki horiekin ahalik eta hitzik luzena atera behar diguzu. Ezin baduzu hitzik luzena eskuratu, beste hitz emat esan, naiz izki gutxixiago izan, puxtarri bana emango geniokelako. Ea ba.
Ea 40 segundua joan zaizkigu. Zein da erantzuna? Atxeden. Atxeden ote erantzuna ez dut ustea gora. Edertasun hori zen erantzun zuzena. Dena den atxeden hitza ere ontzat emango dugu. Baina ez dizkizu 10 puxterrek emango, baizik eta atxeden 7 puxterrek izango dira. Eta horrela lehengo 10ekin eta lehengo 7ekin 17 puxterri pika taldea bintzat. Gizon, edade pixkatekoa aurkeztu behar izuetu orain. Luis Maria Zurtzak, eixo? Ez zinen asarratuko edade pixka bateko esan dudalako, ez da? Ez, oso egok izan dezu. Aurreko bien aita zaitu duzu, ez da? Eta ofizioz medikua. Medikua. Medikua raro xamarroitakoa. Psikiatra. Psikiatra. Gauza asko ikuste aldira psikiatra mundu honetan? Askotxo. Tankera askotako zerak ikusiko dira, ez da? Bai, ala da. Telebista mundu honetan jende asko irteten gara eta pantalla horren ere bai. Psikiatra beharrik baldugu norbaitek. Tira, hainbestian. Bai? Hainbestian. Zu, seko beldur dut hau zinauzu hainba. Seko moskeatuta. Ez, neurri batean esan nahi dut, beste guztia bezala. Bai, denek beharko benuke psikiatra batean. Bai, ez da laguntzaile txarra. Ez zaizula gaizki hartu, baina askotan esaten da psikiatra beharrean daudena psikiatra beraie direla. Hori ere ez detukatuko. Denaren psikiatriaz ez du hitz egingo, Luis Maria Zurtzarekin baizik eta toxikomania izan da berak aukeratu duen gaia, eta horren inguruan 10 galderatxo prestatu ditugu, ea adur hona duzun, eta bakizue, taldekideok ere lagun dizaiok zuela. Luis Maria, esan itzazu tabakoaren kean dauden osagai kaltegarrien arteko 3 bat. Hautsa, alkitrana, nikotina, eta paperak ematen dituen berezko beste. Eta karbono monoxidoa, eta gasak eta horrelako guztiak. Karbono monoxidoa, aipatu dut nik orantxe, zein da hain zuzen gorputzari karbono monoxidoak egiten dion kaltea? Oxigenoa kentzen dio ematietatik eta ito egiten du odola. Erantzun zuzena. Esan 3 edari alkoholiko aurrei edatea komeni zaizkienak medizinaren ikuspegitik. Hori ziria da. Ez da ziria, baina ondo erantzun duzu ez da aur bati etzaio inola ere komeni. Ez, izaten dira katarroetako eta olakoak alkohola duten emaitzak, baina hori ziklistak ere ez dute hartzen. Debekatu badakatelako aurrak arrenta gutxiago. Arreta gutxiago. Zein da... Zein da droga gogor eta biguinen arteko aldea zientziaren aldetik ikusita? Biguinak erakarkizun gutxiago daukate, ez dago, ziria hori izango. Ala, oso ondo, ez da ziria oraingoa ere. Baina denak asmatzen dizkidazu, ziria beste bat izango da, baina berezketa hau ez da zientifikoa. Ez, denak dira, bai, dosifikazioan, eta bere... Droga guztiak medizina munduan ezpada bintzat kaltegarria dira beti. Bai, kontrolatok ezpada. Seixaxek esaldi kurioso eta famatu hau idatzi zuen alkoholari buruz. Alkoholiko bat sendatzea, koneju plater bat prestatzea bezalako xea da. Nola amaitzen da esaldi hau? Alkoholiko bat sendatzea, koneju plater bat prestatzea bezalako xea da. Nola amaitzen da esaldi hau? Gorputza jaten du beti. Ez da hori. Asmatu nahi zenuen, baina ez da hori Seixaxek esan zuena. Lehenengo urratsa koneju harrapatzea da. Ongi. Mari, barka, zuk erretzea duzu zigarroik? Erretzen nuen. Bai? Moindala urte terdi arte. Eta nola demontre utzi zenion erretzeari? Batean. Batean ez zita ez nuen esan zenuen, akabo, nik ez dut gehiago zigarrorik probatuko eta... Ez nuen nik esan, osagile batek esan ziran, eta nik sinistu nuen. Eta hor... Kito. Eta kito. Bueno. Etanolaren metabolismoak sortzen duen gairik nabarmenena, fisiologiaren aldetik zein da? Etanola da, alkohola. Bai. Gaitzik nabarmenena. Ez, gairik, bai. Hepatopatia eta... Ez, da horrela. Izen oso arraro dut, atxuleta begiratzen utzi dazu, azetaldeidoa sortzen du. Zer da peyotea? Aluzinogeno bat, Mexikoko famatu dena. Kaktus bat, oso ondo da erantzuna, baina kaktus bada, eta beste alkoholei den artean meskalina du. Meskalina baitan. Eta kaktus horretatik
izen bereko droga atero dute. Bada euskal gastronomian makailua prestatzeko modu berezi bat, hain berezi dependentzia sor dezakela eta gaixoek orduro jana izaten dutela makailu plater hori. Nola du izena? Ziria. Ziria. Zein da pertsona batek eguerdiko bazkarian osasun optimoa lortzeko hartu beharko luken ardo kantidadea? Utsa, ez da beharrik. Ez da beharrik, ez da? Bai, baina pixken bat esaten da, baiet, ez da? Bai. Baso erdi baten, edo gehienez baso txiki baten neurria. Aldela baterez, beti esaten da, Aldalaik baterez. 8 ordu lanean aritu den gizona behar izaten duela pitin bat gorretasun pixka. Ez, hori ere ez da egiten. Ez da egia. Eta azken galdera, 1863ko Santa Barbara egunean, zer lortu zuen Bon Baegerrek? 1863ko Santa Barbara egunean, zer lortu zuen Bon Baegerrek? Insulina? Ez. Azido barbiturikoa sintetizatzea. Ongi, ze laboratorioak? Guztira beraz, Luis Maria Zurzak erantzun dago galderen kopuru eginez eta bere aurreko bien puxtarria kontatuz, 34 puxtarri salsak dituenak. Eugenio, kaixo zer moduz? Ba, ondo esan berko. Eugenio ezagutzen duzu dagoeneko, 2 astetan gurekin egon baita, bera arrantzale izana da eta aseguro etxe batetan lan egiten du orain. Arraunlari inoiz izan altzaraztu? Ez, naiz izan. Anaiek izan ditu, baina ni ez. Zuire galdetu beharko dizugu zer moduz Orioko festak? Oso ondo. Gezurra dirudi, baina Orioko festatan ni neon ibilin etzela dirudi, barka guztioi. Orioko traineruen historia izango da zuk aukeratu diguzun gaia, eta horri buruz egingo izkizuten nik 10 galderak. Lehenengoa, Orioko traineruak 1900 batean lortzen du bere lehen bandera Kontxan. Nortzen garai hartan patroi? Olaizola. Manuel Olaizola. Manuel Olaizola. Urte berean, 1900 batean, Manuel Olaizolak bere arraunlariekin estropada irabaztea ezten beste azaina bikain bat ere lortu zuen. Zein izan zen azaina hori? Bale harrapatzea. Bale harrapatzea, Orioko barraren inguruan zebilen baleura, zasta, harrapatu zuten. Arraunlari on asko ditu Oriok, baina zein da Kontxan bandera gehiena lortu dituen oriotar arraunlaria? Batista Oliden. Batista Oliden. Famatu da. Orioko taldearekin 10 lortu ditu Aginagarekin 12, Donostiarekin bat, guztira 13 bandera. 1923an, Antonio Mari Uranga patroia zelarik irabazi zuen Oriok Kontxako 6. bandera. Zei zen zuen urte hartako traineruak? San Nikolas. San Nikolas. Oraingoak ere horra izan. Oraingoak bai. 1923 eta 1924an ere irabazi zuen Oriok Kontxako estropada. Ze jaso zuten saritzat? 1923, 1924an ere irabazi zuten? 3 koloretako saria, Errepublikan garaiko ikurrina. Errepublikar bandera edo ikurrina jaso zuten. Denak ondoa izkizu, Historia pixkat ikasi duzu. Aitzeraz, asko aipatzen herrian. Bai errepublikarrak eta baita bestelakoak kontutan izanik, zenbat bandera irabazi ditu Kontxan Oriok? Bueno, hor uste dut 20 jarriko ditula, 25 izanik. Hor, aklarik duzu, guk paperetan mitzat 24 lehitu dugu. Baina hor beste bat izan behar du, gero homologatu etzan nahi do. Baina 25 dira uste. Horrelako saltza dezente izan dira Orioko estropaden zean, ez da? Bai. 1977an eta beste traineru guztiek hori egin zioten boikota dela eta ez zuten arraunlariek kamiseta horirik lortu. Ze kolorezko kamisetez egin behar izan zuten estropada besterik ezean Orioko arraunlariek? Ziria da. Ziria da, ez da. Oriotarrek beti jantzi izan dute kamiseta horia. Izan ditu beste kolore batzuek ere, Bai? Ze kolore, Bueno, hain zuzen zuri ere bai, urdin ere bai, baina lehen aurretik bai. Beraz ez da betiko tradizio hori etzai eulsi. Aipatu berri du urte horretan, 1977an, etzen kolorez aldatzerik egon, baina Orioko taldeak arraunlaritzari
aportazio berri bat eskaintzen dio urte horretan. Zer gertatzen da urte horretan? Bai, hain zuzen, Klurrem Olimpikoko Banko Mobileko arraunlariak sartu zituen. Lehen hain zuzen, Banko Fikokoa bakarri izate ziren, baina klutikan hartu zituen Banko Mobileko arraunlari batzuek. Erantzuna espezial emana. Azken horreko baldera, entrenamentuak baino banko mugikorrean hasi zituztela esan dugu, baina nor da garai horretan patroi? Banko Mobilean, garaian? Altxerri. Juanito Lizarralde. Altxerri. Eta azken galdera, entzun esango dizkizudan izen hauek. Bakoitzari ofizio bat eman beharko diozu arraunketa kontutan. Jose Luis Korta? Ofizioa? Ofizio arraunketan. Entrenadoria. Entrenatzailea edo arraunlaria izan zen, baina entrenatzailea. Inaxio Manterola Txokolate. Arraunlaria. Eta Uranga? Bueno, patroia. Patroia, duderik gabe. Zer erakutsiko digu beraz guk Oriotar Bigañoni galderak. Hogeita hamazazpi puxtarri dauzka dagoeneko berean pika taldeak, eta lehen aipatu dugu saltsak 34. Puxtarri guzti hauekin aurrerantza goaz, ikus ditzagun lehen dabizi hori bai, zein diren Dondon Kikilikoneko sariak. Puxtarriak puxtarri, izerdi apurba kostata 200 lortu ezkero, EASO kaleko bengoaren organua. Musikarte musikatxeak piano hau jartzen digu 300 puxtarritan. Etor bediberori apur bat ilustratzera 100 puxtarrirekin, euskaldunak, itsasoa eta mendiei buruz dena jakin daiteke. 80 puxtarriz, musika, poza eta dantza, ifia aparailu honi esker. 60 gerekin, kitarraren jabe egin zaitezke, edota akordeoia nahi izan ezkero, 50 puxtarri eta akordeoia zuretzat. Musika tresna txikiak badira, baina jolas berri batzu ekarri ditugu. 10 puxtarri nahikoak dira lote zoragarri hau etxeratzeko, euskaraz jolasean ibiltzeko ardatz. Eta opari kutxun zoragarri eta bikain bat, txiribitonen hartzatxoaren lehen guzu propioa. Hor seitza duzue? Bai, ezta. Serio gure lehiakideak gaur hemen, oraintxe lanean jarriko ditugulako, eta hemen zaudeten guztiok nola ez, animoso eta gogor zuen taldekidei eta lagunei laguntzen. Eguerri garaia datorrela eta gaur pelmada txiki bat ematen ari gatzaizkizue, baina ez gaizki hartu. Eskulanak izaten dira askotan eguberritan eta eskolan egin beharrekoak eskulanak, zorionak edo ongietorri edo urte berrion eta horrelako karteltxoak izaten dira etxean jarri beharrekoak eta bat eta beste apaindu beharrekoak. Eta horrelako zerbait egiten saiatuko gara honetan, edo besan da gure lehiakideak saiatuko dira. Batek, Dondon Kikilikonen itzki nagusiak, D.K. margotu egin beharko du, bigarrenak izkioiek ebaki, eta azkenekoak, azken kartulina handi batetan, 3 izkioiek ondo pegatu. Hori izango da jarriko dizugun lana, eta entrenamentu politia eguberri hauetarako, beraz, presto zaudetenez, 1, 2 eta 3.
Kitxo, honelaxe amaitzen da honako hau. Bi taldeak ere banan-banan ibili zarete, eta egia esan justu-justuan amaitu duzue Donostiarrok arte gehiago erakutsi duzue, hori egia da. Baina, hala ere, ez da genik hemen txamponik baute dudan, ez du txamponik, hortik txampon bat ekarriko aldia zuen norbaitek. Etorri norbait, txampon txiki batekin, mesedez. Etorri lasai, txamponakin. Gero gogorazi dazu Txirrimelo eta Txiritonen diskotxo bat zuri ematea. Konforme? Gero arte. Ea, iruditzen bazaizue bai salsa eta bai pikako lagunoi, txamponak erabaki beharko du. Aurpegia du gurutzea, Donostiarrok? Aurpegia du gurutzea? Aurpegia, ondia behar dut, ondonki kilko nahi atortzeko, ez da? Eta gurutzea zuentzat. Ea ze ateratzen den, ba, Holaxe? Aurpegia atera da. Beraz, honelaxe utziko dugu, irabazle, gaurkoan arte pixkat erakutsi digutelako, eta gainera aurpegia txampona gorrela esan duelako, ez da besterik, Donostiarrak gaurkoan irabazle. Eta honen bestez Donostiarrak agortu egingo ditugu, baina gogora ezagun zenbat puxtarri dituzten Donostiarrek, 34 zituzten orain artekoan, orain 35 eman dizkiegu, txamponak eman dizkie, eta guztira 69 puxtarrirekin datorren astean gurekin izango ditugu. Etorri neska, zer moduz, Karmele? Ondo, zure ideia izan zen Dondok Ikilikonea etortzea, ezta? Bai. Eta justuan zineten laugarren programa ere gurekin egitekotan, baina txampona gorrela erabaki du, eta zeingo du, ezta, suerteala izaten da. Bai. Bueno, orain apustuaren garaia da, bakizu apustua sekretua izaten dela, denaren horretarako lehen da bizi ikusi behar duguna, zera da, zenbat puxtarri dauzkazuen. Orain arteko bi programetan 116 puxtarri izan dituzten. Gaur, lehenengo atalean, 37 lortu dituzue, guztira beraz, 153 puxtarri. Badakizu puxtarri horiekin apostu egin dezakezula, nahi duzun moduan, bai 0 eginez, edo baita 153 puxtarriak jarriaz ere. Zuze horre ikusiko duzu, apustua sekretua da, eta bestaldera begira ezagun Txirri. Apostu egin ondoren buelta eman, eta buelta ematea tokatzen zaizu orain gure txirrimitoi honi. Jesus, zer gertatu honi tope egin aldu, ez du trampa dela esango, ez da? Emaiozu berriz, bazpare, ez ezagun esan. Oain behar, ez da? Oain seguru gara. Urdina tokatu da, ea zeote dagoen. Ea gutxiko aldugu? Txaloak izan dira, orain arteko ondo atera da, dudarik ez da, baina orain ikusi behar dugu, Karmelek zemateko apustu egin digun. Erakutsi? 18 puxtarri, tira, txaloa merezi du. Ez da bikoitza izan, baina zerbait bada, orduan oso okerrezpanago, 153 puxtarri izan dituzten, eta orain, 18 puxtarri gehiago, 171 puxtarri. 171 puxtarrirekin ze sari eramango dituzue? Musikakatea. Musikakatea. Musikarte etxeak eskaintzen duen musikakatea. Kaseta eta kaskoak. Tira, gero kontua egingo ditugu, baina bada erregalotxo bat oso preziatu da zuretzat. Hori, esai dazu? Txirribitonen Artzatxoaren lehen guzu propioa, kaixo Txiribiton zuere. Eta noski, ona etortze utxagatik, Txirri, kaixo? Kaixo. Zer moduz? Beti bezala ondo. Tira, Txiribiton behar bezala jartzak Txirri. Zer moduz galetzen ean, Txirri, gaur toksikomaniaz deitzen dugu, Txirrik zigarrorik erretza alduk? Ez, gainera hori txarra da, ez diot inori konsellatzen. Bueno, ba,
etortze utxagatik gurekin izan zarete, erregalo guzti hauek etxera, bai, zahor etxeak ematen dituen bonboiak, txirri, mirri eta txiribiton, euskaraz jolastean ibiltzeko, ardatz etxeak ematen dituen jokuak, eta txirri, mirri eta txiribiton. Apustuan ere oso osorik genituen hortxe, txiribiton ikusi dugu, mirri hortxe da, eta txirri hortxe, noski. Eta ez aztu, txirri, mirri eta txiribitonen zirzart azkeneko diska. Hau ere erregalo? Noski. Neri oraindik ez didazu ekarrita? Bueno, gero konponduko diago arazori. Eta mendiak, etorretxearen ere, bai? Mendiak, batez ere kostakoak direnez, oraingoan mendiak. Ni uste txalo batez amaitzeko kontua dela guzti hau. Eta sorte ona izan da orain arteko amintzat, hemen egon diren guztien arteko hause. Ze esan behar dituen orain? Bai, Mirriren amets bat kontatu nahi nizuen. Bai, Mirriren amets bat. Amets izugarri egiten du gizonezko honek, bai gizue segituan gainera emakume politu bat ikusten duenean, maitemindu egiten da, baina txora eginda geratzen da. Eta oraingoan amets berezi xamarra egin digu. Eintzinako garaietara joan, eta ez da geni noizko amets oitako, politu oitako bat egin digu. Shakespeare idazlea berak ere esan omen zuen Mirriren imaginazioa gustora hartuko lukeela. Jarraitzea nahi duzu, Gilietan? Bai, jarraitu. Ai, Mirri horren hitz ederrek unkitu egiten naute. Nire maitasuna handia da. Elefante bat adinakoa. Zein romantikoa de nire Mirreo. Jarraitu. Nire besoetan hartu nahi zintuzket, Gilieta. Nolako haute da nire Mirreo? Hainbeste aldiz idatzi dit, baina nik ez dut inoiz ikusi, ez dugu elkar ezagutzen. Izango da, beltzarana, guapoa, eta bibote beltxiki batekin. Ez. Horren politua ez. Izango da, fina, polita eta txigina. Eta bihotzoneko azu bezala. Hori. Ai, zein maite minduta nago, Begira nire bihotzaren saltoa. Hau da maitasuna. Jarraitu, Fiorentina, jarraitu. Nire maitasunaren froga bat emateko, gaur gauean, zure balkoipera joango naiz. Adiegon, bozina hots batzuk izango dira gure kontraseina. Agur eta mila musu. Asisko, San Francisco! Gaur gauen etorriko mila! Ai, ze emozioa! Eta zure aitordea jakiten badu? Ai, egia, nire aitordea! Kontu zibili behar dugu, Fiorentina! Bestela, kaltua gara! Ze bozina hotxa! Pirata! Ez, oraindik ez da gaua. Baina bozina hotxa, kontraseina da, ni bezain maite mindurik dago! Ai, Fiorentina, zoaz azkarriko dadila, iko dadila! Bai, oraintxe, Andre. Ai, zure aitordea jakite badu? Kabatuko baitu. Ai, Fiorentina!
Arren, Julieta, zure aita ordeak honen berriri balu, bukatu alduzu soka. Bai, iaia bukatu dut. Tori Fiorentina. Zure mirre hori, ederra eta polita izango da. Baina baldarra, Jesusen baldarra den. Baldarra, berdin da. Maitasunak itxutzen duelako izango da. Fiorentina. Badator mirreo. Sokari esker, azkenean ezagutuko dut nire mirreo. Ai, polita, ederra, guapoa. Nire mirreo. Ni pentsatzen nuen bezalako zara. Zein saltuna, zein guapoa. Esan dizut, oso baldarra dela. Fiorentina, maitasunak itxutzen duelako da. Ai, zein ederra zaren, mirreo. Esaidazu zerbait, mirreo. Bai. Ixo, nire aita ordeak entzuten bagaitu. Akatu egingo gaitu. Zaude isilik, orain ez duzu kontrasenekina erabili beharrik. Esaidazu, mirreo, zer sentitzen duzune honetan? Goze da, zerbait jan nahi du. Ez, Fiorentina, nire maitasunaren goze dela esan nahi du ez da, mirreo. Tia, mirreo, esaidazu zerbait esan, zer da? Baldarra, triperoa eta gainera mutua. Fiorentina, hori da, nire maitasunak mututu erazten duelako ez da, mirreo. Ekarri ezadazu bere azken karta. Mirreo, gogoratzen altzara, zure kutun gartxu honetaz. Gogoratzen duzu, zer den nau? Zer da, esaiozu zer den. Inozolako, ara zer egin duzu zure zatarkeriekin. Gure senyorak ez zuen merezi zu bezalako batetaz maite mintzea. Esnatu, hain gozoa zinen gutunetan eta entzakarra orain. Jan egin nahi du tripera horrek, ez zola izkonturatzen senyora nola dagoen. Julieta, esnatu, Julieta, bozina hotxak. Julieta, esnatu, bozina hotxak kanpoan. Bozina? Bai, bozina hotxak. Nor da? Beste mirreoren bat izango da. Beste mirreo bat? Beste mirreo bat. Ea, bota ezaiozu esoka, lagundu ezaiozu. Bezalako baldin bada, hobe kanpoan ustea. Beste bat. Ia, hau ere bestea bezain baldarra den. Kaixo, Julieta, hemen duzu, zure mirrea. Esnatu, Julieta, esnatu. Honek itxura hobea dauka. Zer gertatzen da? Hemen dago, mirreo. Bai, ni naiz mirreo. Hau nire bihotzaren gehiegi da. Orain arte nuen mirreorik, eta orain kolpetik bi. Bat eta bi. Baina, mirreo, neu naiz bakarrik. Neu ez hori. Bai, nik uste dut arrazoi duela. Begira, zer nolako maitasuna sentitzen dudan. Ara nire bihotzaren taupada
sentitzen alduzu. Trampa! Hori ez da maitasuna, hori gozea da. Niri ere, bihotzak egiten dit salto. Ea! Oh, Susana, nire mirreo! Nire baitasuna hipopotamo bat baino handiagoa da. Oh, zeinkitz politak esan dituzu! Oh, zatoz nire besoetara! Julieta! Eskutatu azkar! Zu hemen sofaren atzean! Eta zu! Ni ez! Ai, zu ez! Fiorentina, ireki ezazu atea! Bai! Baina zer gertatzen da hemen? Gogorra zeudeten alatzer! Esaltzen duten nire teirik entzuten! Baina ezin genuen ireki. Ez lo geunden eta... Ongi da. Armadura honen bila etorri naiz. Trastonek ez digo ezertarako balio eta zer erabaki dut. Saldu egin behar dudala. Aita, etzazula hori eramare. Ez. Bai, ez digo ezertarako balio trasteak, beraz, bizkarrean hartuko dut eta etxetik kanpora aterako dut. Baina zer raio gertatzen zaio ni? Baina zer sartu diozu ni plomoa edo zer? Oi! Baina, ostiko bat eman didate, Ez zure irudipena izango da. Ostiko bat, baina ez dute zer ulertzen. Aita, zoaz lotara oso lo gutxi egiten duzu. Eta gero oso gauza raroak imaginatzen dituzu. Ez dute zer ulertzen. Zoaz! Kasualidadea, oraintxe esnatu hartzuen Mirrik bere ametsetik lasai. Datorren astean kontatzen jarraituko du amets bikain hori, aintzinako amets hori. Oain dela denbora dezente esan izuen erromesaldia Txirrimen eta Txibitonen penitentzia hura, eta goratzen zaret ez da, nola amaitzen zen esan behar zenigutela. Karta mordoska jaso dugu, eta Txirrimen eta Txibitonek beraien zera egin dute, beraien zozketa, eta hauexek izan dira 3 eskutitz sarituak. Maider Zendoia, Txaro Ondarra, Aitor Eizairre, bata Azpeitiarra, beste ez dakiz seguru nongoa den, eta Ondarrutarra Aitor Eizairre hori. Guzti hori bagizue Txirrimen eta Txibitonen diska berri hori etxeratuko duzuela, hori bidaliko duzuegula. Eta zuek ere diska hori jaso nahi baldin baduzue, eskutitz bat bidali besterik ez duzue. Aste honetako galdera oso simplea izango da. Nora gustatuko litzaizueke Txirrimen eta Txibiton joatea? Eta gustatuko litzaizueke zuei beraikin joatea? Erantzun erresa, nora gustatuko litzaizueke Txirrimen eta Txibiton joatea? 625 postagutxatila, Dondon Kikilikon, 625 postagutxatila, Donostiara zuen eskutitza, eta guk zuen helbidera bidaliko izkizugu Txirrimen eta Txibitonen diskak. Eta ez dut uste beste ezer aztutzen zaidanik gaurko honetan, hementxe amaitu beharko dugu eta kabo esan beharko diogu Dondon Kikilikoni. Gaurkoz behintzat, urrengoan, zita puntual hementxe izango gaituzue, ondo segi lagunok, aio ondo bizi.